2022ko aurrekontuak. Orokorrean, aurkezten diren aurrekontuak ohiko inbertsioetara bideratuak daude eta askotan herritarrek izan ditzaketen beharrei erantzunik ematen ez dien lehentasunak zehazten dira. Horregatik, Beasaingo EH Bilduk 2022ko aurrekontuei begira, zenbait politika sozial bultzatzeko diru lerroak proposatu ditu. Jarraian azalduko dizkizuegu. Etxebizitza politika soziala. Etxebizitza duina izateko eskubidea bermatzeko helburuarekin eta jakitun izanik herrian behar ezberdinak ditzaketen herritarrak ditugula, bi diru lerro proposatu ditugu. Udal zerbitzuak publifikatzeko azterketak. Gehiegizko azpikontratazioari irtenbidea emateaz gain, lan duinak sorrarazteko, zerbitzuen egonkortasuna bermatzeko helburuarekin. Landa eremua eta auzoak. Batetik, basogintza eredua aldatzeko eta etorkizuneko ekoizlei laguntzeko, eta bestetik, Beasaingo auzotarren garraio zerbitzuak hobetzeko helburuarekin. Gazteria. Herriko haur, nerabe eta gazteei heldutasunerako bidean laguntzeko zerbitzu hezitzailea eskaintzeko helburuarekin. Aurreko urtetako lerroen jarraipena.